Ongitorri tertulire. Gaur daku geugaz, eskerrezkoi, Marta, Julene, Benito eta Hilario. Ongitorri eunda zazpire, kanoneko puntetik mundekako gasolinera arte, FM-en. Etxuki.eu, zuzenien mundu guztireko, estazio espazial lan behar alda bientzun. Zeuser, sakon hau egure bazu geuri konta, irrati@etxuki.eus, kritikarako zabalik gauze. Da geure WhatsAppa zuzenien gaur tertuliak idikaz, 944-2 neu, manbruk esaten dagoelez, witxitak irakurriko dau. Gaur guez. Egunon, aritzatxu zalde hiri. Egunon. Egunon, bai. Zauzi, Ondo. Euritxu gazeta, ondo, ez da, bai. Bueno. Biarda. Claro, gogotxu. Bueno. Beste batzu txarro dauz guaino. Bai, beti aldagon txarra hau. Da obio, bai. Bueno, gaur historiko bat intzauelez, Benito, soiu beri buruz, da haulan hartun du ardaz modure, beste saio bat zutan. Guzu hasi, Benito? Bai, bueno, gizuie, guitzi beti mitzen dozkuela txereko lanak, eta bueno, orduen gaitze esan dozkuenin, zina zapurtzuet historiko bat prestaduten, bueno, sarrera modure. Orduen, haute mitun delana, agertzen da lehenengo bihar 2010 urtien maiatzan. Udala hauteskundeetarako urte bat falta dala, orain dala 16 urte. Enestor Basterretxera aretoan, maketa bat aurkeztu zen, saihesbidie, Bermiokue, Sollubeko tunele eta Mugiako bidie. Egon ziren Jose Luis Bilbao, diputatu nagusize, Itziar Garamendi, azpigiturako diputadie, Xabier Legarreta, orduen Bermioko alkatia, eta hasi ziren azalpenak emoten, tunela 1.150 metrokiko ebala, eta horrekontue 238 milioi, hor sartzen zen Bermioti Mugiko bidie, eta tunela bera, eta gero 206 milioi, saiez bidie. Danetara, kalkuleten zabin, 13 kilometro esango zirela, eta, oso ondo, ez da, danok hartu gendun bondo. Gero, 2012ko urtarrilan 12an, Jose Luis Bilbao diputatu nagusia dino, EAJ-PNV-ko sarien, Sollubeko tunelak 350 milioi kostatuko dirala, eta lana 4 urtetan bideratute edo amaitzute egongo dela. Orduen, dano posik. 2012 ustaien hasi ziren Bermioko saihesbidin obrak, 3 kilometroko luzera, 53 milioi kostugaz, eta maiatza zeizen, 2015ko maiatza zeizen, zabaldu eizen saihesbidie. Osea, horbe, bondo, proiektu danak aurrera duez, eta dano posik. 2015ko irailean lugetan garrian, diputazioko zaurerian Bilbon, Unai Rementeria, diputatu nagusize, azten da batzen, Bizkaiko alkate desbardinekaz, eta idurre bidiguren eritokatzen atxo horregunien. Eta, hemen dator lehenengoko ziaboga. Unai Rementeria dinotxo idurreri, diputazioak ezin dauela asumitu Sollubeko tunelen kostua. 250 milioi orduen dino, diru asko dalako. 2018ko maiatzan, Bermioko udaleko plenoan, Gusanek aurkezten dau proposamen bat tunelari buruz, eta esaten, beharrezku dala eta estrategiku dala guretzako eta eskualde guztizentzako. Udal osoak, EH Bildu, PNV, Gusanek eta Izartuk, onartzen dabe hori proposamena, eta
gelditzen diez, itxeko olako batzorde bat, zuzendut, buru dala alkatie, eta portzu bet, diputazioaz berba egiteko eta zarraituteko hori alako proiektu guztize. 2019ko urtarriak 17 Bizkaiko Junta Generalatan PNV eta PSren botoekaz aprobatzen da urrengo 12 urteetan Bizkaiko bideen plana. Aurrekontue 2.000 milioi. Plan horretan itxitzen da kanpoan Sollubeko tunela. Eta Bermeo mugiko bidea. 2.000 milioi erabiliko dira Bilbao metropolitano deitzen danan hor guztizen. Gero, 2019ko maiatzaren 20 Bermeoko lameran, udala hauteskundeko mitin baten, dau Aritza Baroa, alkate gaize, Andoni Hortuzar, EAJ-PNVko presidenti eta Unai Rementeria diputatu negozize. Hemen dator bigarren ziagogia. Dino Rementeriak, Sollubeko tunela finantziatzeko implike behar dela Bruselas eta Madridia. Orduan, abaro bat ino, diputazioa bakarrik ezin dagula obra erraldoi hau asumitu, baina bai beste instituzio batzukaz badator dirue, Europatik diruri badator. 2020ko abenduen, Europako diruek heltzen diez. 13.135 milioi euro aprobaten daue Jaurlaritzak eta diputazioak inbertitzeko Europako diruekaz. 188 proiektu desbardin dire, baina hirugarren ziagogie. Zerrendan ez da agertzen Sollubeko tunela. 2019ko hauteskundeen kanpainan EAJ-PNVek esan eban tunela egingo zala, dirue badatoz hortik, dirue ailega diez, eta ez dakigu zeitzik, bai esan agertu hor zerrendan. 2023ko martxoan 17 udala hauteskunde urtien, sorpresaz, Elisabete Etxanobe diputatu nagusizek, Imanol Pradales orduen azpegiturako diputadue, eta Aritza Baroak, Bermeoko alkateak aurkezten dauie Sollubeko proiektu barri bat. Laugarren ziaboga. Proiektuak 3 tramo eukiko dauz. Bat, bidebietazetik bidie dauena rezifikatu eta batu, bigarren tramue, tunel bat mendiazpitzik 300 metrokue, eta tunel faltso bat, eta kamiointzako 3. karri bat. Eta 3. tramue, obatu Bermeora arte, bai kanonen nolako rotonda handi bet egiteko. Inbertsioa 76 milioi. Eta hau ja, azkena, 2024ko azaroako 27 Junta Generalatan, plenuan, Gerniken, PPko bozeramaileetan Raquel Gonzálezek galdera bat egiten dutxo Carlos Alzagari. Carlos Alzaga da, azpigituretako diputazio barrize, ze horregon zan, Pradales lehendakari iminik eran, Alzaga sartun zan, lehenko beran puestora. Orduen, Alzaga jaunak dino, Sollubeko tunela, eta, Altzagari galdetzen dutxo PPQek, ia zelan bideratuko da Sollubeko tunela, eta noiz hasiko dizen horrek. Hori da, horre galderak egiten diz, pilo bat ez da, horretan batxarra da. Orduen, 5. ziaboga. Carlos Alzaga dino, bera ez dala trebiten, esaten noiz hasiko diren. Bueno, behintzat, onrau esan da. Honek dino, txonien trebiten esaten, zeitzik, Sollubeko bideko obrak, oraindik estudioan dagozalako, eta ez dugulako betetu plazo bat erez. Orduen, berak espliketen daul, inbiar dela proiektu konstruktibo barri bet, inguru iroko bala zinue, impactue, informe publiko, alegaziones, alegazio irantzunek, berak emoten dugu, pauso guztizek egon behar dizenak, da tarda ez da izan bat. Bai, nik gero kezkatu naguna, dino askanien, baina ikusirik
eukiko dauen impactu ekonomikuen, Junta General honetara ikarri beharko da berriro, aprobatzen diren aurrekontuetan albada sartu neduz. Hori da, azken ingokue, historikun sartu dazena, segizau, ez topa ezetariko informaziorik. Suposatzen dut, Carlos Alzagak esan dauen, pausu guztizek horre betetuten egongo dizela, bai ez dago informaziorik. Orduen behikusten dugu zendan historiz jamasai urtekue, eta, seguna da berbie, danona da berbie. Ja, nik hauz nau gauz askotan beste ikezenan ez, porque Benito que mondauna da ondo dau, bai politikie. Beti nahu izaten, nik beti izaten dutela, niri gustatzen dela aztela gizau, da bermutarran elez, bermutarran modure eta bermutarran gudotekin. Nik esan duten aurrero baten, hamen itxukin, presen hauela intzen badan, sortuten badan talde bat, rotondaren jungen bankartigaz, tunelan buruz. Benito, esan dau, lehenengo biharrez soilu bedala 2010, ez da egize? Lehenengo biharrez soilu bedan 1986, juntetan. Bai, zer parkatu. Tunelan buruz. Bai. Esan zu, 2000 apuntin zutelakon, 2010, ez. Lehenengo biharrez da 1986, juntetan. Da, Euskal Herria bildu orduan egon bestegin, mazke egon da herri batasuna, da bakarri bota dauie favorablie PNV eta PPek. Azten idu sozialistek eta ezetza herri batasunak. Horregaz gut esan, zelan dago zen, nik ez dut honen tunelan buruz datutakot danak, zehatzak, Benito Tinion ondo da, bai behitu. Horretan urte danatan, ni pentsatzen dut, alderdi danak, da dinotoriko danak, indoskuie uli hartu. Ulie hartu. Nik alan ikusten dut, bernotar modure. Bai danak, Danak esan dut, danak esan dut. Bai, Benitonen sermoie, da bakarrik PNV. Ez, nik got esan, zelan. Aurrekontuk itzen de urtien. Horrein emingot, 2000 eta berak esan dagoenak azonde, 2000 eta marrien. 2000 amarretik onartien, baten be ez dauz hartun Euskal Herria bildu diputazioen, soiluen buruz. Ezebez! Bai ezebez! Horrek ezergu dauzan. Danak egintzen duzkola uli hartu. Porque, esaten badozten, PNV ez da izer, PNV kanbizet dau, PNV, ni ahor nau, porque lezinutan beti urteten dau PNV, errazoi da. Eta herri batasunak, Euskal Herria bildu zeintzen dau. Ezebez, bakarrik pankarti dauniko. Nik esan dut lehenengo zango nahi la. Itzen badun talde bat. Dezako zuen PNV kontra, klaro zungo nahi la. Nik familizetako soilu betin da torrena, ez dauna. Eta ni pakitz, eskerran zerra da esetza. Ecológicamente que es un destrozo, que va a venir no sé qué, que va a venir mucha gente, que la vida va a empeorar para el pueblo. Estos tenaban lizo, ordu erdizena esatien PNV. Hori alanda, hori emonda un sermoie aldatuta, alandalakon. Ba horre datu natzien, da buena ba, beste batzuk izilite eusela. Bueno, bai, ez dino ezen, niti notena zeu zerin bidula. Auri bakar. Hilario, ia. Ni hona etorri zer, bori botatzen, ni nahi abadie, nik emondotez datuek. Bai. Eta datuek emondotez, esaten notakon honen kompetentzize. Bermioko udalak ez dako honen kompetentzize. Bermioko udalak aldagoena da eskatu pankartiatara edo batxarrak egin, eta zuen jungara moduen, eta suposatzen dut, hainbat alkate pasadiz, eta danak intxauila hori gestinuen, txun dizela eta eskatu da bilautemia, ze aho batez aprobatu zan Bermioko udalan. Notako hori aurrera eruteko kapazidadi diputazioa, zeitzik, berano horra batarako. Nor dau honetan urte guztizetan diputazioa. PNV orduen, klaro, nik ezin jotena da,
nik ez dut hemen ezer inventa. Bai, nik esan zut galdera bat. Eta esaztazu pankartien, nien un pankartia, zeuk esan zuzungo zarala pankartiaz. Nik ez dut esan. Bihar badan, errizek badan, ni bai. Bai, noski. Baina nik ez dut dela erabili, alako, bakarrik esan dut, notako podera hau egiteko. Bai. Kentzeko eta imitzeko, presupuestutan, aretan, bestitan. Eta nik ulertzen dutela, ikusitze zein esan da nalako, eta hori danok ikusten dugu, hauteskundik agertzen dizenean, hautemie plateran dau. Hauteskundiek ez dizenien agertzen, aztu itzen da. Horretin akordun da. Baina notako, Hilario, notako hau egiteko boterie. Notako kapazidadie. Badakonak eta nik eskatu bitzat, Bizkaiko diputazio hori, nik arre eskatu bitzat. Bermeon nor dau kaso bat, ez orain, eta zego gonzaniko berdin, berdin joz nor dauen. Ni petxaten dut, udaletzin deguniko nor dau, alderdi zetauz. Ezta? Lehelauen bidot, etxien esan, neure alderdizeri, nire kasue atara gero diputazioen gero. Ez da guataten. Ez da guatara. Geur dauden egune, ez da natara. Eta ez da, dinoteniko niku dinot, hasi PNV-tik, zeurelez Benito. Bai, zu dinozuna, diputazioen bido, bai, gauzatxu bet. Museu nokin bizan dagoen. Diputazioek, ez da? Norregon da hurrien. Ez da, ondo onge. Danaken bide respete, esan du lakon. Bai, haun buruz, honen buruz, zoiluen buruz, barriro dinot, ez da hula alderdize, Bermeon, zuegon zara, inzuie, goikuri, zeuen taldiri, abandonatago gero. Mire diputazioen sakapurtsu bete subizintzeko gero. Beste herri batzutan zelan nintzen. Efectivamente. Zornotzan zelan nintzen, por ejemplo. Ez, beti kulpie bateri munbarik. Beitu hau txaganeko zela tunelak, kostain zan eitxie, bai, eintze dauz. Bai. Nok sartun dago horrizterra hori mobiteko? Alderdi danak. Dagu zeitzik ez? Alderdi danak. Neok emongo erantzune. Hilario, ez da holan. Hori ez da holan. Hau proiektu, eta maketan agertu zen. Bai. Maketik ondin artxigun dauz. Eta azten zen, hautsagaletik, eta maitze zen, mugizen. Proiektu zuen da ondo, hautsagale eginda, saiesbide Bermeoko eginda, obatu de Gerniketi Bermeoko bidietara. Hori bebarriztu inze. Non lotu de. Berton. Beti Berton, bai ezei txik. Bai, nire galderi, horren benitunena, Hori da galderi, zei txik. Perfecto, bere gaz nau. Zei txik. Nok esan dago ezer, inopiz. Alderdi bat epiz. Ia, Hilario. Badakizu zema bidar agertu dizen Bermeoko udalan hautemie, zema bidar egin dizen konsultek. Zema bidar, eta ez dinote alkate bate bakarrik. Ez dana. Eta hori, Bermeon beti egonda hori zemie. Eta esan eginda. Zuzu zenien. Esan goztazu mesedez, segunetan, zeure taldiek, diputazioen horren buruz intzauena berba. Ingo zagun ez dago ideari. Banetin utxut, ezukin du ideari, ez da lakon egin. Hilario. Bermeon intzie berba, bai alderdi danatau. Badakizu zelan deitzen. Bai, gero saken bide. Bueno, Benito, bai, Hilario. Tximinoien tintie. Notako hemen responsabilidade nortematan. Barrio dutxu, notako museo intxeko responsabilidadie. Hilario, bai holan basu zen be, espad gizen zuen esaten elekutara, jundizen apekasoan dirik etxoi egin. Osea, que estamos en las mismas. Ez da lazun inor, ez da lazun inor, zulene. Zeuen abez. Ez da. Da orduen. Udaletxien aproba bai, udaletxien. Ba gero, alderdi modure. Zunak, ni orain nago esaten Bermeotar modure, sino, ez dutenen esango PNV. Claro. Garbitxuko esan dut. Ez. PNV pesaten txotiputazioen egin bide. Bai. Ba orduan inori betxo importaten. Inori betxo importaten orduan. Kaso baten, PNV zeusen esan dago. Bueno, orduan notako errue. Notako errue. Errizek. Intzargizaun bidula. Museo ezelan kenduzu. Benito, museo ezelan kenduzu. Argidakot, intzarrintze lortzen dena. Bai, ezu pentsa, hautemie, aprobata egonda aprobata. Hautsaganetik hasi,
Eta zer da pasaten dana. Zeitzik enkaskileten diez problema guztizek hemen erritzen. Hau da nire galderie. Pregunte bat emateri. Ba, erantzune. Nik ez dakot erantzune. Nik ez dakot erantzune. Orduen, erantzune emon behar dau, tokatzen jatzondari hori. Bai, ez da zu moten zeure erantzune. Zure alderdizek zeintzen dau. Nire alderdizek niamenen hau alderdi modure. Niamen hau herritar modure. Neu remotar modura, horra etxe diot. Bai, nire herritar modure. Batzuk, dinoilakon ingo dauila. Eta beste batzuk ez dauilakon egin ezer. Hilario, ez da buenak gure, ulertu, ez da gure. Hori argi da buena da. Nik esan dutena da, esan zuna, 2000 barretik ez dala. Hori egizan. Bueno, bai, gauza bat, Hilario. Lehen duzu bakari mando bat. Hilario, nik mondot, topa dute sendatuek alako. Ez que zu topako gizau, mazke PNU-enak. Zelan? PNU-enak bakarrik. Emoten daguna, emon behar dagoen informazio, Bai, bestiri etxo interesaten, porque ez dauz hartun horri lepes. Badakit hau zerran tximinu intintie. Tximinu intintina badak izan dan, hori gauz egiten. Hori gauz egiten. Eso hie pentsaten erantzune dala, ez dala konbeniten edo ez da huila gure egin. Bueno, hau txekaziko gara Julene horti botaku, lelau, okurri dudaz, da neu hasiko nahi, Tximiño itenta hori apurtxu bete garritxuteko. Danok, herritar modure, gauzamen, claro, danok. Ia, soiubeko tunela. Igual etorko da, torren lezinutan edo ez, eta, bueno, azkanin diru kontu dabe, bai, Nik uste diru dauela, eta alderdizeko ongo dizo horratxien, beti egentiri entzuten, neure ignorantzitik esangot. Esan zuie, aproba zala, eta orduan eteni dut, herri guztizek guzan zauela tunela egin, ez da? Bai. Aurre, orduan, pentsaku, herrizek gudauela tunela egin. Nor dini hori. Non imitzen da hori. Aproba bazan. Bai, nire galitzu jatxo hori. Aproba ez da egize. Aproba ez da... Vale, orduan obeto. Presenta zauen hori nego txango txut, ondo maketa eta artxibuen. Presenta zauen Eusko Jaurlaritzak eta diputazioek. Esan zan bai tunel bat intzeko talatik, frantxunera, eta hori dako zue artxibuen, maketa bidie. Maketa bidie, zen. Maketa bi. Arrestako zer ikusi. Bai, maketa, dana bat uzan batera, dana izan pakete bat. Bai. Esan zalako Eusko Jaurlaritzak eta diputazioek. Benitetu ez da hori zer ikusi, porque hori dirue esan zan montante bat, sako bat. Soilu berako bat, eta beste tunela esate zan da. Kompetentzizetik arrizek diputazioek eta beste dizak Jaurlaritzak. Hau da diputazioek, bai, gute zalan presentatzen. Bai, pakete baten egin zan osatu, proiektu ezberdin bi. Nik ez daiz aproba bazan, nik injota legine hori aproba bazan hori dirue, inbatzan, iazio solamente espejo. Ez da etxe. Bai, hori berbie, aproba, Benito que esan daulez, ez da aproba. Nik enei zan kapaz topateko papel bape. Eta eskatu bizan dute lekuen. De estos lo mismo que juntekue. Nik ez dut esan aproba. Aurkeztu. Aurkeztu izan. Aproba bazan, aurren egun bidar zan. Aproba bazan. Gutxi, ez uzan aproba? Nik zauen entxutxutela con aproba. Ia, gutxi, asuntu da. Hau inzan, aurkeztu. Aurkeztu. Eta gero zuen da tramok egiten. Bermioren heldu zirenien, saiez biderako aprobazan, proiektuen, aprobazan... Aprobazio provisionala. Saiez bideko. Varientie da, bai. Inzan. Intza da, buena. Aproba, proiektuek, gero aurrekontuek, eta aurrera, gero licitazioek, enpresa bat aurkeztu zen, eta izan. Hor, prozeso guztiz egiten duzuen, argi dau, listo dauna. Ya está. Bai, aurgen ditzu ginen. Bale, orduan, Marta Gazingu, eta esan txutina, ia. Hemen, geure WhatsAppeko gentirik itxasnek imin jau ja, tunelik ez, bueno, alzui ezeuen iritsi zebota WhatsAppera, bederatzi lau, iru, bederatzi bi, bosei zazpirezaten tunela bai, tunela ez. Gero, geu, herritar modure, da nik zeueri gutxuti entzun zezuek, ordezkari ezin hobi hauek zari herrizenak, hemen, itxukin. Zeuek, personalmente, ze pentsa, ez dako zizetan esan bai edo ez, argi bako zuie, bai, tunela ondo, tunela ez, kontu terokin barik, proiektuen, ondik, diruek,
Zelan ikusten zuie, proiektu hori? Nik esango zut. Tunela praktikamente lehenengo saldu zauina, ez da. Hori orain dau beste... Proiektu bat. Proiektu bidikintzen ero, ez da izelan esan. Zulo gitxi hau edo... Eta da diputazioko mendizetilez gizenak, poliritzik kanonal hartien, porque gauz esaten kanonal hartien bakarrik. Gero kanonetik bermeno hartien, seguimos con las albarcas, esaten duten. Bueno. Hor ez deu idearipe. Bueno, da mendize diputazioa kendu, arek erroelta kendu, dolan dau. Erreka bideuzela, eta, bueno, hori dana da plan de estudio de Steicher. Técnicamente igual Martak esango daue hobeto, berbat ofiziala zalan esango di. Bai, ez dago zebez, aurra argikuin. Ez dago ezebez. Noiz esango da, ez da etxe. Nik egizateko ez da etxe. Nik ez dut esango aintzala, besti lintzala, ez da etxalako. Guzteko logo ez ikusti neuk, guzteko dakoten urtikaz ikustie. Neuk, bermeotar module. Beste batek esango da ez da labeiar zubizek. Asko dauz, dauinak esaten, ez dila zubirik. Zubirik ez da, dauz beste plan batzuk, relenukaz da mendizek kendut eta zubi txiki betegin, bai ez, bueno... Bai, zuri zer guztako da zandatzun, zeuri, hilari hori? Niri aurretu nuela maketa eta eusenak, bai ez tepa dirur, berremilioi... Ametik aurrek ikusten zauzina, aurtik sartun hori kurba peligrosatik... Huitzik, gauzetzu bete esango txut, esan dut hori leko baten baino gizago. Gaur gaitzik esan dolen hemen, inok ez da la busti. Nik eintut esan duteniko dirue tunela ingo dala errekan desteizer da getxotik eta hori eta besti eta varianti markineku eta da esate esan duten. Eta noiz tokaten daz nire herrizeri? Inok ez dino ezer, erantzune. Aldeza oso orduen? Ni bai. Ametik... Eunekoen? Kurba peligrosati sartun, da... Ni bai, lo pasak ez tengo. Bai, hautxe firme. Ja. Vale. Ia, ni neu pentsaten dut, ez da lehiko. Osa, nik hori argi dagot. Tunela, lehenengoko proiektue, hori ez da lehiko. Horein bajatu da bi presupuestuetan 76 milioire, hau bigarren alakue, hor tunel baten metrokue eta hori, estudizuen dauz, ikusiko dugu, ez da hitz. Gure errezentzako ez da launa, argi dagot. Ez da hona ez egitia. Soilube behar dau beste ere bateko bidie. Zabaldu, handitzu, bueno. Itxidako hila, pentsaten daguna edo egokizen nada, pentsat, emon irten bide bat, bermi hori. Zeitzik, bermietik urtetan da bide, hainbat eta hainbat lagun egunaro, Bilbora eta beste leko batzutera biharrien. Eta horrek, egunaro da biena bidien, hor sufriduitzen dau, argi dau. Gero beste alde batetik, sartziko gure herrire, ez da izena bermiotarrak penasaldako, bai transportistek, bai, bueno, danak. Orduen, ni pentsaten dut hori soilube guretzako hain politxeran leko bat, bai etraba bape bada. Geure espansinorako, geure ekonomizerako, bai. Orduen, nik ja deskartaten dut tunela, ez da egingo. Eta bigarrena, ba bueno, cruzar los dedos, esaten dana. Ia zerren dau. Hau dau mai ganien, Carlos Alzagak esan dau, berak ez dagoela ipiniko eperik, baie, esan dau, ze pausuek imungo dizen. Bueno. Jakinen bide horre pausuk eitzen bagauzen. Suposatzen dut, bai. Hauri jakin bide. Suposatzen dut. Ja, Julen, eta zuk ze gustako lekidatzu. Da, ze gustak ledatzu, da ze pentsatezu pasa leikena? Ba, total nau ados Benitoaz. Ni pentsaten dut ez tala ingo. Tunela lehengoko proiektuen, ni pensar. Oingue, asko merki hau da, ez da horren besteko desenboltzu pentsaten donik, gaur egunien, da hauri besto pentsaten ningo danik. Ze gusan baleki dauien, nokein bidauen, da nokein bidauen horrintxarra, ez dako interesik guri horretunelak eitzeko. Da pentsaten dut, ona esango lekide, Benito dinone berbara, gente pillo batue biharrien, Bilbora, Vitoriz, da aurtizun bidau. Da geun opera bebai.
Nien nahi zuten asko, nahi mobiten asko, Bermiotik bai, hartun bidoten inkotxie, eske batzutan ikarita dana emoten dozt. Batzuk, osea, goizetan, enora punta basu zen, Los locos de Cannonball! bai, galdakanoko zera ordue badako zu goizeko 8 galdakanon non bihar basu, da ora puntan urteten basun kotxigaz, bueno, búscate lo peor, osea, rallizen moduen du ez dana biharrien. Da etorkeran bardin, iruretako sasoien, bueno, la pista de eskalestrik esaten da, niri pasadazte, kamioiek, autobusek, orain autobuse ordu erdire daku, Grasize Bilbora, da horrek autobuse bertatita biltzez. Hori pauso importantia, Asko, autobuse tokate madatxun, apagai bamonos, bueno, bai, autobuse bihar da, Bermion bebai. Da orain 30 minuture daku. Ni pentsa dut herrizentzako ona esango dala. Ikusi ingule, no lo creo. Vale. Ia Martak esaten da momentu, eske hemen Bermion dana desordenata. Zelan ikusten da Martak... Nik ez dukuretu nerik. Bueno, ez dukere. Bai, gudotena konpondu bidie, da uste dut konpondu bidie, bai... Zabaldu edo... Zabaldu, ez da hitz. Garraio publiko gehiago okitzie, zitzikaskanien, Bilbora zuez, adibidez, kotxigaz. Ez zara sartun, zona ez dakizte, orduen, nik pentsaten dut, erabi birko da gehiago, transporte publikoe. Torretarako, konpondu bide zoioi, bai kalte barik. Kalte barik hainbeste natura, ez da. Igual derrikorezkoa esango da tunelak, ez dut uste. Ez dut uste bez, zehan da zornotzan... Entzena. Bai, zema denbora bizu hori tramuitzeko kotxea. Igual batzutan ez da denporie, zeuzelan zuzen. Nire gustaten pilo bat konduzio zubetik, Bai, Bai, niri bai gustaten jaz. Hori beda una gozada. Ba, niri gero eta gitzea. Da, gero, zertarako zero betuko da herri zen horregaz. Jente gehiago betorko dala, non aparko dauz. Bueno, hori... Zer gehiago pasako da, eske... Desordenata gauz, berriro. Zupentzaten zueran zornotzan jente gizau dauela turistiek? Ez, bai, zornotzan ez dako zer ikusi. Bueno, ja. Zema jente torko da Bermiora, zema jente biziko da Bermion. Marta, hau zebi izan duzunean, bat, zeri basiko du seguridadie, hori importantia. Bai. Hori bidi ondogotie, bat ez eren eguen, ipintza dauz importantia. Eta gero bestalde batetik, Bermiora, zerbitzuek ekarteko. Bai, gero dino, beti dinotzu, eske Bermion non dago, argentintzako Bermion dago en el culo del mundo, esaten da. Udaren etorko da. Bai, tunel barik eta tunelak. Aprovetzen gu, hamen, Benito Erintxoi eta... Bai, ez. Ez da pasaten ezer, Bai, eske irikitzen hasi de WhatsAppa, de repente. Bai, venga, bota. Eta amaitzeko, lehen esan duzu, nok hartun da hori erabaize. Hori ni pentsatu importanti dela. Zu pentsatu duzun zarela ez den, errizepe igual, bosketaren bat edo inbileki dugu, edo referendun antzeko. Nik hor, niretzeko hori da, derrigorkue. Horrelako temape, ni pentsatzen dute herritarrari emotio oportunidadie beran eritziz emotiko, pasatzen da hemen teman alderdi guztize presenta zirenak hauteskunditara orduan denboran, danak egon ziren horren alde. Orduen hor ikusten zen, herri mailen, sintoni beta gora da, ni pentsatzen dut hori. Eta gero, juntzan ingeusi kompliketen, eta hilariko izan dut pankartien, egon ziren mobilizazio batzuk. Etxietan ikokin jot, Bernioko tunela, ipinita, osea, nik hor argideakot, klaro mobilizia bihar garana, ze, erabata, jenti kontsentzizeteko, eta esan duzune museuna. Museuna argi dagoena da, kendu dela museu, ez da lehingo museua, herrizek egin dagoen presinu gaitzik, hori holan da. Eta hemen kasun be, nik legio deskartako horrelako proiektu presentaten dizenien herrizeri abotsa ez datxona emon bihar. Baina horri ikusten dutena da, hain argi egon zan herrizek hori gu dauena, orduan denporan, Ordun denporan, ez dakit, ni ez nahi da duzu. Gente asko ez dauela gueretu. Nik errespetaten dute, dinozune, Igual momentu honetan gente gizago godo desberdin. Ez da legiko. Osa, zundela ez da egin, hori ja deskartata dago. Ez que dinogu soiube peligrosu da, bai, klaro dala peligrosu, bai, egu behar izelako gara, jumi gara bost, biharrien Bilbora lekun berdinera.
bost kotxe. Ez que zutatu zuzkoza ordu erdi, bai, tomatu un kafe, gutot esan. Ez bada bain beste kotxe zoiuben, ez da esango hain arrizkotxu, ez da. Orduen, egon bide, transporte publiko gehiago. Merki hau, Antxekingu publikora antzia. da kotxe gitzi hau. Hombre, nik... Que ze, sois bilbora kotxe gaz, zeitze zu kotxe gaz, Kalti betin gutzu, Marta, Kalti hori da esati, tunelak ez dintzen, beste bidie be, areke errobueltaketara esati, de hobetu emini, kalti, bai, hori da galderi lez, tortile frantzesintzeko arrotxe eusibizu, bai eusibizu. Ez da beste soluzio hori. Da, ze txikitzen konpondu bizu harina hau juteko? Ez que orainko kotxik harina hau direz, baina gero txupagara egaz dungo gara. Seguridadi be, bai, Segurtasune eta zeutinozuna, enbez de egine, imingu, berroi minutu, albadano hogetamar. Berroi minutu altzale lagoitzik. Lasaia. Bai, inor ez taltzaten. Gudu dana facilidadie, bai, akosta eke. Dana balioten da. Nik uste dut... Kotxe gitziagoa dauz. Modernize. Kotxe modernizita dauz. Lemaino Bai, gehiago. Da ziurtezun asko dakoie. Bai, bidiek ez. Osea, kotxi modernizeten du, bai, bidiek ez. Nik esan zuten niko... Osea, que es una contrapartida. Nik esan duten niko lehen, hauri... Marta, hamen behorain erreka bideuzela, bai. Nitin dutena beti tokaten dazku geuri errekak eta hori bidiegu dugun egin diputazioek bermotik bakizoku horita, hori behiztu izun dau, eta urten daue lagartija no seke horrekan. Horretan errekatan egonai, eumile biharrez. Beste mandan urten dau bison basko. Euskaldun bizoi urten dauela. Nik ez da txerretuten badauzen arratoiekaz. Bison San Martinen bizi guztizen bizi, eta bison basko eta informitan. Den jozu, erretu modi arratoik ikustenan hermanutan. Hermanutan lasten arratoik parra-parra dauz, jausten deuta. Ez da mantenimiento hori jausten dau, hori argi dau. Da neungo din arratoik, bai. Arratoi eta bizoi euskaldiko bardinetie, bai, esango die igual. Niti notan barriztun bidula. Eta permoti bakizora bardin gutauz. Ni beti esentu dut hori bidie. Beti, ingo dela ikastoli daulekuen hori kendutze zandan. Intzan ikastoli. Lela huesta la ondo, bai ez dala, arbe debate hori dauta, informe politxetauz. Negatibuek eta intze ikastoli, bale, ondo dau. Bai, betu zelako errobueltatauz. Zu dien bat zuzen bakizora, horre errobueltan txistu zoten jumbizu, Bueno, bai, bakizora, igual, uden bakarri zuez. Soiu betik negota udez aditzez. Zua, bai, ni asko duten. Turismo asko dago, bai. Soiu bardin dau, soiu betik kanon diberaztez errobueltakaz. Eta kotxik izetuten dolako napuru bete jaurtitan, gure kotxik errobueltak. Kotxi padakin. Bai, atrapaten batzun, apurtzu bete portugaletekuek. Esara egaten Bilbor ordut erdizan. Ia, WhatsAppera inguz, hemen batu indazku lehenko kue haintxane mugika. Eta bizo bat barik pertsona dakonak urteten bada hau txoferran mandatik bloki egiten datxo barik. Azteko haintxane, ez daiz konduzite mazauzen soiuben hau idazten edo zer, bai, hau ez da ulertuten. Azteko mandarik urten bidau, si o si, esaten dalrzl, eta jendeak ez daki. Bueno, neupez. Ia, bigarna, Maite, egunon, niretzat ekologi mandatik egin bide kalte gitxiena. Eta ikusi bide estudizo ona bat bategaz, errepide onak neiku bada. Eta bai, udaletxe guztizek bat eintze beran implikazioekaz. Eskerrik asko, Maite. Itxasne, bueno, egunero nuen soiu betik, ez da behar tunelik ganera jakin jaskaningoko biderrez aurkeztu zauenien, ez da irabazten ezer, robeto beste leko batzuetan sartxien badauen dirue. Bueno, galderi da zeitzik gudu tunela, nit bat. Eta ez dot sufriten ezer. Egunero du, eta hori dino, bueno. Eta azkaningo kuen, ez da Jose Ramon. Hogeta bost urte hauteskundeetan foru aldundiak itxaropena ematen, eta gero, donde digo Diego. Bueno, hor dauz, gaur entzulien eritxizek. Danatarik. Bai, eske danatariku egon bide. Igual aldugin itxukien kuesta bat,
herri mailen, Bai. daulan behintzet partiduek, eta herritarrok be badaku... Ze esana. Bai, da, bueno, temperaturi hartxiko, enbede itxaron, hauntxek, autoskundetara arte, ostabe itxitzeko, dana, politikien edo politikuen menpe, eure bezakitzeko herrizek zergu dauen, ba, aldagin inkestatxu bet, ingu, aritzatxunako gintzaue exitue, ba, holako tunelak be igual okingo da. Eta ganera hori gauzona da, gauzebireko bat. Jakitzeko, bai. Bai, imaginete badan, ez da urteten, igual txaloka diputazioen, ez da itxen gizau. Karo. Ba, ez etako ingu proposamen bat espada bingu. Hori diru ahorraten nahi. Asterizen hori etortaz burora, han euren galuenea errizkie. Aizleta mundotik. Nik argi dakote, ez du lakon egin injarraskorik. Herri modure. Kuarto baten, herri modure, alderdi modure, danat. Ez kalderez de kaskanien ez da geure pertsonan amplifikazio bat, Hilario. Esaleike. Bai, jaun ikutu izan, bai, alderdizeke lagune, hemen etxien danak esango txu, bai, etxa. Herri segure badauen. Claro. Eskari gauzi, zetxik ez da eruen aurrera. Azterketa. Hau ikutu izan, batek izango zan da zuzen beste irurek igual ez ebez. Marta tinona, igual ez den bihar. Bale, nik errespetatzen dut, ez etxa badan, ez etxa, puto. Analize, maitek dinolez, egin azterketa zakin bat. Nin bai etxin hau, bai ez toku desan, begin zarratuten nagoela, ez, baino, errez, soberano herrize da. Ez etxa. Bai, lehela galdetu. Efectivamente. Benito dutena da, haben argi dago. Niri bat dinozte administrazioak hau itzen hau, eta hau egingo dut. Eta gero bat dinozt, ezetz, eta gero bat dinoz ostabir ingo dagoela, hautezun ditu zelakon, eta gero bat dinoz ostabir ezetz. Hori mari etie da. Eta engainetan dauz. Eta horregaz enau ezebe dauz. Zehor, engainetan. Eta gero bestalde batetik, esan dozune Marta, kotxizun bigarrela apartaten niko argi ikusten dut. Orain, zema denpora tardako dugu hori lortzen, bueno, ona da, gerotak itxeo erabiltziko txie, bai geure osasunerako, eta bai zemat eta zerbitzu publiko gizau ipini, hobeto, gitxeo kontaminiko dugu, eta posazungo gara zen, nunien nien kotxigaz Bilbora, ba, bueno, beti susten txinun, konduziten zuzelako. Eta basuz autobusen edo trenan zuez feroen. Bueno, depende. Zer dutan. Ez dauen aderetsori da, tortie autobuse gentes betetaga, osea, gero erun bizu, ni berriro negosekaz, erun bizu, txakurre lotuteko txen, ondo ikusten dut, da gero danak, soini, zan da, ai, koño, esto ez duztet. Zutunik, autobusen, nik esaten du, zoza pasaten badan, ze. Ja. Dano protestaten du, ez da pasaten ez, horre gauza beba inbidiz protesta. Landa guztire, ni pentsatu dako guk zen bizkaibuz oso ondo funtzionatzen da. Bueno. Dinotzut puntualidadie, kotxin garbitzasune, ondo, arrazo batako jentie, baimenduten dagoela sustunizutie. Eta hori, istripu batean balekide... Hori segurtasun moduen ez dut ikusten. Ere gaitzi bai jente asko ez dau hartzen autobusek. Hori da, zun bigar karga, horre gozek obatzuten. Bai, alan da guztiben, ni pentsaten daute soilubeko bidie, edo zeringo dan itzidako gila, ze obatu egin behar. Obatu bai. Obatu egin behar. Obatu bai. Ien nik esan dut, ez dela kargidako testizien egingo, bai motzidako gila beste pauso bat, eta imitzidako bila bide moduen hori bidie. Beste proiektu bat zabaldu. Irugarren alaku kamioi entzako, ze, klaro, kamioiek eta danaku ez bertati bideti. Claro, ez dauleko hori. Hor dau, kurba peligrosa pasata gero, han goiko mandan dau. Kanonera arte. Azaten zuen. Bai, ez, orduen, hori dana, obatzuten badue, danok irabazik. Nagarre publikoa imitzi bebai berandu arte. Ez dut esaten ordu erdi barru, ez da ez, gau egin. Gazte asko juten diez kanpora parrandan. Daz badako non juen edo non gaueko zerbitxizue guzuzan egunaro. Claro. Edo azte buruetan. Ni Marta. Azte buruetan por lo menos. Azte hon ikusi dut, ukintxu kuadrilen egune da zun gaiztrenan. Eta otor gaiztrenan bebai. Ba, trenada la jungla, Sortute geratu nahi, gazterize Gerniken sartu diniko... Trenan zeman jente da bilen. Bermeola.
Gerniketik danak, Bai. mundekan ganera, bori, pentsatu kizenak, gude sarritxe torgari ez, respeto moduren agozizik hilako. Bai, jenti zutunik eta tola, etrenan. Bai, gau ez dinosu hilario, Bai, gauez. gauez, bermero atordik, azta Bai, danak. ondo. Geratu nahi, gauez ez dut urteten ja horren gaine, bai, untxe, martitzen andolan egun puntualetan bezin nahi, gautxori zen nahi, edadi gaitxik. Zorionez, gerozak izan biltzen da. Bai, gerotak Bai. izan dut, bai, Gente, Eta gente beti bai. izan dut, Erabiltzen mejor da. izen bidela. Bai, Mejor entzun. izen. Bai, lehen baino askota, hoeto gauz, ordu erdirik Menos autobuse, be igual, Marta, Bai, entzun. dinonak Trenan hori et- ezetza, Trenan etorti gauien, Ese- bigotik adibidez, da deporte de riesgo, trenan. Hombre, hor ez da kontrol ezer, kontrol ez da, osea, montaten da gugu dauna, por supuesto, ez da respetorik, ez da bezer, autobusan beste kontrol bat dau. Ez da bai, pasatzen, ez da trenan, pasatzen bususan. trenan bar. Ez que ni La nabil. jungla da hori. Bai? Bai. Ai. Bilboti basatauz bai. Bai, Bai. Bai, Ikari eta dana. Ez dut jakin hori. Horre Ai, gaitxik, din pentsate don, por lo menos, ordutara, esan, bueno, geizena. Bueno, sozer, gau gehien egon bide sozer. Haintzan mugika zatitxu baino harin hau, ez da idatzita audizu bota dugu, hobeto, holan, beran hau txuten duia zer dinon. A ber, parkatu, bai, ezken hau bezue pastizeta, eta eskomategaz, da, eskertizen nahi, ba, ezin idatzi behar da modu, da, korrektorak berak edu dauen nahi idatzen dau. Bakarke guzan notezan, a ber, zoiuena, ba, ondo, bai, claro, autobusen koordinazio be, orduek, dauz, total penaz. Mugizentzako dauz, cada 2 por 3. Esto es para empezar nos pie. Protestar en Bermeo que no protestáis. Eta domekatan ordubirik ordubega, eta zeitzetan ordubirik eta ordubide, eta zapatu cada hora, astegunetan, ba hori, esan dauena, ordu erdire. Ondo dago, bai, domekatan mejenti biharrin egoten da, Da, bueno, da, gero, orain hasi diez, barik pasaten dana pertsonalizatue aurreko mandatik, etzu errekonoziten. Eta itzen zu gero bazu sosta bere, blokie, desitzu tarjetie. Zunbide atzeko mandatik, osea, hori esplikazio ze, eure txopera pesta bitzakin, da niri atzo blokientzaz, guzan barik. Muy bien, Aintzane, morein bai, eskerrik asko, da animo bezugaz. En Bermeo que no protestáis, diño. Bueno, ni pentsate dut horrean dira, pausoren bat emon dela diputaziñugaz frekuentzizek egeitzeko. Zozeri irakurri neban, eta ez deitzen da, noiz, bai, pentsaten dut hori ordu erdiz bakaduteko, pentsaten dut pauso batzuk emon da duzela. San Juaneku gaz pasan hastin, bebardin pasan dales, autobusek dizelata, ba igual hori dalenoko bidie aztertuteko, ezta? Autobus. Zepetxate zui autobusen, autobuse, trena, apurtxu, eta geure komunikazioe dakunagaz, tunel barik, Ba, nik pentsatu dut, lehen esan dut, Gehitxuen bidela. Gauien bai, min bidela autobuse. Da. Por lo menos aste burutan. Da, Haren gure gaztiek, por lo menos, sobre todo gure gaztiek. orain esango Ez tena. ez dabe hartzen kotxerik. Ahí está. Orain esango tena, ja, denpori dau gentie eskatuten, ez da itxori para basan, bai, galdak ospitzalera bebai, Be bai. linea bat onbileki dau. Bai. Ze Bermioti jente asko du, konsultetara, nahi interbezinutara, galdakanora kotxezun bizu, eske ez dako zuzen lan zuen. Bueno, ni tren ez duten nahi, Non, Trenez. Trenez galdakanora. Ah, bai, trenaz bebai, bai. Gero dako zu, Gero dako zu autobusito, autobusito. autobusito. Ordu baten, Bai. zauz galdakan. Bai, Oso ondo Gernikek, funtzionatzen por da. ejemplo, Gernikek linea direkta batako, ordurik ordure, Gernikek, Gerniketik galdakanora bertar ate postar arte. Gu zeitxikez. Bai, zeitxikez. autobusen adinozu. Bai. Zu ez Gernikera, por ejemplo, trenan edo autobusen izuten nahi baten baino gizau, dan lehen estazioe gasolinerioten izan dan erdizen. Han bajaten zara, dan etorten datzu lekeitxotik, paraten da bertan, da galdakanora ate postar arte dutentzu. Osea, que lekeitxoti dator. Lekeitxoti Bai. dator, oza, Baina- lekeitxo Ez da nurteten dau. Gernikek. Asuntu da, bai Durangok, hoi parkatu, bueno, Durangok bai. Bai, hemen alako mugizek Bai. eta Gernikek,
dalez, Zentre. beste herri, hori da, beste herri guztiz handi, horretako Beste... ordu laurengo, gero haritatu zen, da zeutu inozune, dako zuzenien... Zuzenien dakoie. Eta hor beni pentsaten dut udala ibiltzela, Eitzen, eske hori... negoziazioetan, diputazioaz, Bai, ez da conseguido. Hor da biltzez, ia. Aunque sea ordu beterik, ordu betera, ze jente asko jente du zuten da. galdakanora. Eta gero, claro, kotxiga zutik galdakanora da, gero otra odisea. antopatie, Non aparka da, benetan... Ez que bermiotarra kotxigaz edo trenan jun bigara. Eta trenan, ondo funtzionatzen da, Bai, ze gero hartzen dozu bertan autobusito txue eta bertara. Bai, Marta Super ondo Tiñones, dago, ez da Gerniketik, Lekeitxotik dator. Edo ondarrutik. Dator bitu, Bai, dator la linea... Kosta guztitzik, Bai. eta Gerniket, eta usten da, gudauenak, Bermeotik Gernikera, Ba hori, nik entzot baten baino dira. Bai, ez da Gerniketik. Ez, igual txarto esan dut. Bai, eda linea, ondarroa, markina, lekeitxo, danak. Da direto, bertara... Mugizen pasatzen. Bai, ez da... Bai, begero ez dako jetrenik. Claro, ez da, ez que, gero da gauzie, claro, Marta Tiñona, ez zu konparako ondarru eta leketxo eta lantxobe eta bermeogaz, porque bermeotako dana, egazkin ez dako beste dana dako, barkun beguru basun basun. Bai. Orduen, horrek autobusek, ez dako lestrenik, ez dako leseser. Iminin bidau zi edo zi. Iminin txetxoie, da, karo, nondi pasa bidau? Gerriketik. Lotuten da Gerniken. Bai. Bai, esan bazan kaso bate, bide bat ukitxe, bermeo da, pasako liki bermeotik. Bai, ez da galderi bat ikutxuto madauen, Gerniketik zuzen, ez da. Zuzen ez, igual esan nintzot, bai, badakitz ez dana, badakitz ondarrotu datorrena. Bai, da mintze ez da, mintze Gernikeko etxik. Gerniken, respeto modure, herrize da, eta gaurelez da mazazpi mile hori dako, lotutzen da. Bai. Bai, guda bizan, gukure badan horra zuen, Gernika ez umbikaz. Claro. Bai, danak itzen daulez bat. Budut esan, igual hori atzeratutie imitzie diretuen bermiotik, galdakanora igual, esango leki, zue trenadako zuie da trenan zuen, esate bate. Gudute pentsa, haulan dala, Ni Marta gau, ez tozakin, bai, bueno. Bai, hori jente asko kezkatu zauen, autobusenat hori gauez da gaztintzat hori, zeus ere, alan nolan, ez da itxe, konpondu milikide, bermeotik, azte burutan. Eta kure bau mungire zuen, ambientek izo dolakon gaztintzak, ero bertorak bertora gure baduen etorri. Azte burutan, aunque sea, igual azten narik eguen, ara igual no tiene sentido. Ni aurrera Marta baintxut, azte buruen, zapatuen, da nire gure taldi danoko torua iztenan da, sortutek eratu gari ez, ez da zinue zela marketu de. Gentigaz. Claro, bai, ez que normala da. Tampoko gentigaztikaz, bermeora. Zer duten, Hilario? Ba, gu alega gari samarrak eta marreko gueltan ero. Gaubien. Hori gente normal dau. Ni gutxote zan goizaldien, goizaldien da deporte riesgo. Ez da izordu tartinen dautrena, ez txute zango, ez autobuse trena ez da. Ustero tiruretan, ziretan, edo ordu bizetan. Amarrak eta biguru torri, gazterize bermeona, bai... Ordu bire pentsa dut hauela. Ez da itx, ez da itx. Adibidez dakozu Bilbotik mungiera, uste dut, ordu bat eta arte, goizaldien. Trena zematako, 20 minuturik, ez da? Bilbora? Bai. Ez, trena. Bai, salide. 20 minutik. Nora? Gerriketik bat, Bilbora gure basun. Dalakon, nago zako dut, beratzik amargitzi hau, eta beratzik eta hogei. Eta gu beratzik eta hogei zen juga izen. Ordu erdirik, bai, autobuseles, lo que pasa que ordu desberdineti ez, bai, ordu erdirik, Baina ez dugu orduan ja, ordu... Bai, amarretar arte, gauko amarretar arte, ez da gehiago. Marrak eta pikoa liga izgutza, bermeora, eta... Gaztintzako ondino atzaldi. Beste tema bat, Marta esan dagoen, ez da, geure hartzeko konbibentzize. Ez que horretan ordutan, ez badu ziurtatute, era atsegin baten jungo zarala zerbitzu publikoen, igual esu ez. Esu ez. Claro, zela. Orduen, ni pentsaten dut, hori be, ze badakizuie, metrun be, zelako arazuek egon dizen beti, edo getxoko ez da zinuen, beti dauz... Lehen pika egon zan. Bai. Da, bueno, respetu bat emoten zu. Bai, revisorak. Ez badago inor. Ez da pasaten bari da hortikela, makinetik. Bai, makinetik. Bai, gero trenan barruen ez dako zu inor. Trenan barrun dino. Claro.
Eta deporte riesgo total. Egon da gorda juro bete, gu otro gaizeniko, Barruen. Gazte bat, bai, Nik ez dut ikusi inoiz. Itzen daui, Gazte bat egun da. Sartzen da esateatako bermion, Gernikin baja duten da, gero izaten da, duen Bilborrez duna, badako jolan, bai ez dau fijo. Goizaldien be bai. Nik ikusi, nik gutxaldi bizta. Goizaldien ni enei biltzen. Da, claro. Beste zar bat. Ni batzutan bai. Bai, gutxut esan. Ez goizaldi, ez da behar goizaldi esati. Ba, igual behar da, orduan. Teatro lazuen, Hori, antzerkiratutie, ni beste betak pasada. Antzerkiratutie, dauten harina, hartzeko azkaningo autobuse. Amarretan, nioz, ez dut ikusi, zara maitzuten da gauzie. Claro. Bai, beti bilbizara, niri pasea zarriak arazun de gero. Hori, nire bai. Claro. Da, gano, dino zu jo gente, bai, gudau, gauzak... Ikusi... Edo, buelta bat emoten Bilbora. Edo, un kafe bat hartzien, edo pasaten. Zapato atzalde baten, venga, Bilbora gu ez pasaten. Hori da, zoiu, baino, tuna importantia niretzako. Gente alda mobidu, da alda gozatu, osea, ez dakitz. Benidana da, zerbitzu okin, Da ona. eta bilurtutie zerbitzu erabiltzen. Jolien. Gau, gero mitzen txuie hori, si tienes ez dakit, jo hau, hori besta. Bai, hori está asunto. Hombre, gente... Tu misera tranquil. Efectivamente. Gane, arraru da juti Arriagara ikusten adibidez opera bat edo zer dan da, gero spray antiei violazio bategak torti boltsan, ez da? Nirako boltsan, Marta preparata dau, hombre. Marta dau preparata. Itxukire bekarten zu? Bai. Itxukiri be bai? Por si acaso, ez da? En serio? Itxukiko eskiarak izeteko. Mama, Baitu, bai, barakot. Ero itxukiko personala da peligro zuen. Hori pentsen bide. Dana ez da zanbiar. Dana ez da zanbiar. Sekreto. Sekreto de estado. Bueno, zeu zer itxidu ingu komunikazio eta berez sortuko da, haue debati. Hori inbidu. Denporiga sortuten, da, bueno, Bizide ondo disfrutatuko. topaten zuie, ameti, nes dize, honek... Aratuztie? Ez, aratuztik ez, bai. Hemen mozorrotutegu, hemen itxukina. Ez da Ez, bai, guot esan, igual esan lehi, ametik, ikusitxe tertuli izarrak be bai, hemon zandozten pentsateko, gero osta betorten dizela, tematxuk da ondo dago, gero hausnartuti bai, zer injun behar ba, orduen, noiz tokaten da ostabe lezinuek eta haute mi urte tema dauen... Maietxien uste dut. Aurten? Ez, datu urte maietxien. Hogeta zazpin, urte tema dauen, ondote topaten zuela antximegitxik egue bai... Gentiri pregunte. Bai, niri bakizu esan dozten batek, eta esan bide dut eleak ordan eta. Bermen jubila guitu asko. Biarrinze eta hauren deretxukaz da ondo ganera, porque itxosue, egonin bide itxosuen, nik esaten duen niretzar hemen munduen lan itxi da minen. Obra me bai egon bideen. Minen, bai, Obra me bai egon bai, bideen. lontzen dut oien. Herrizen Bai, ez da. bueno. Eta mine bate, bueno, bai, bardin je, da nik berrota zematute jubileten ditxosuen, ez da, berrota mazortzio, ba. Berrota bost dinuzu, bale. Inbiliki duguk, jubilauek, batzu larreuritik hasi eta beste batzu buelta peligrosatik atxurrega da eta zilotu utxe. Da. Ega iztopaten bizek, bueno, golan tunel bidako baratz. Eta tunela intze. Ardutxu batzu. Edo akifero, Hilario, edo akifero bategaz joten zu eta danok... Traje de baino guaz. Itxasora osta bera. Horre, jubilauek aburrite dausenak, ba, venga. Bueno, Atxurbanagas, venga, itzen tunela, listo. Koitxauek. Arreglata. Ez du bihar milioirik, ez du bihar zebe, geukengu. Tabernak ibidizuz bidien. Tabernak ibidizuz bidien, muy importante. Taberna bat edo bidien, da listo, haintze dau. Ez da bihar milioirik. Ja, itxaron, haintxane anime intze, da beste da bota da, ja, ontxeke, aritzatxure zumain harina, hau zer dinu haintxanek. Autobusea, bandotik urtetzen dauenak, urtetzen dau, ordu bardinen 10 minutuko diferentzizegaz, trenagaz. Hori ezin dut ulertu. Domekatan, orduro. Zeitzik ez da bimitzen, hori autobuse orduro moilua mandan, eta gure badarin ordu bire, abandoni mini bestie, porque ez dako zentzunik. Gaina, biderik luziena ordu bete terdi, da moilu batik aigaten zena, 3 ordu labren, domekatan batzutan harina. Y si partido de la Atleti, olvídame, tengo de coger el autobús. Bueno,
hor daue... Bueno, proposamen bat izan. Bai. Bai, proposamen bat. Ahora, podemos decirle si no al Atleti que venga a jugar a Itxasgane, También. a Bermeo. Vale, claro, bai. Ambiente itxela ongo lekide. Baia, bien. Inju, inaugurazioen, galdu inju, bai, bueno, inju. Bai. Bueno, dana esan da gaurko ze horreri buruz ez da, jungo gara gitxikitxike. Hemen daku Julene Ormaza, daku lehenengoko postuen aritzatxuko izenakaz. Embarkaderu, Aspo Handi, Aspo Txiki, Atxanagusize, Bainerie, Hawaii, Panama, Kampie, Karkabie, Tortuga, Kantinie, Txisepozue, Trampoline, Piztinie, Lago, Kasuelie, Plantxie, Erlojue, eta nire aportazioe aldatxa, dingondik, aldatxa be, aritzatxu, el duteko parte dala. Benito, zer armazu hemen, Benito? Zer armazu, Benito? Zein zu? Da badaku, iztatik hasi dizbotaten, da gane, mintzulez, toaie, kamiseti eta boltxie premize modure. Betaurreko falta diez. Azte bi txiku, azte txubi txiku, hamen mingo txutia, WhatsAppa, ikusteko Julenena. Azte txubi txiku, ieko azkanengoko barikoraino, 28 arte, otsailako 28, aurre mongu irabazli eta premizue, kontuz Benito, ez esan... Zerdako sonor. Izen giza dako zuzela, aurri txitxuz pantaien, Hor dako osgordeta. itxaron, igual, kopizinko taulan. Alto sekreto dako, alto sekreto. Bai. Da... Bueno, pasaten dena da, lehen egon gara komentaten, ez da, tertuliz jasi baina harin hau. Dauzela, berba batzuk, bezideneti datozenak, ez da. Bai gero, jungara, segun generazioek, Moldatute, bai. jungara moldatutzen eta batzu ni pentsa dut errepikatute dauzela, leko bardineri deitzuten jatzo, erabitara. Bai, ni pentsa dut danak onartu behar dizela. Bai. Oso aberatsa da. Bai. Eta bermietaraka abilekara izenak imitzen. Eta izenak imitzen. Orduen, ni pentsa dut importanti dela, jentiek horre parte hartzie, komentati gurasuekaz edo, atxitxagumakaz edo, apurtxuet danon hartzen egiteko. Nik 24 arte dakotez. 24 izen. Santana. Honek, hombre, guk esate baterako, eta hori, ez da inogiz egitzen, bai guk egitzen gendun toki bet, bueno, guk ez, Karmeldarrak internak okitzen zandabi leko bat. Udeko internak juten zirenak, bertara da, ordu mojak okitzen zandabi, ara barruez hartzen zandabien danak. Eta ugerritzeko taleko bat okitzen zandabi. Da guk, deitzuten txagun, karmelizada. Gero ekuadariek. Eta urtietan erabilido horre lekuri karmelizada esateko. Guretzako, hori izena behor dau. Claro. Eta hori izena hemen badako beran... Lekua, Gotezan, ze hori leku existite madan, Bai. honino badau, ez da? Bai. Da Karmelizada esan zu, igual non norbo galdau bota Karmelizada eunak emeretzi izenak eta gehitxute. Bai, badako, hemen ikusten zuen zerrenda horretan badako... Kokatu du... Igual Hawaii alde esan. Ez. Leko desberdin beta. Hawaii ere mojak ez da berurten zan internak, jodan karbitxuari baten bat. Bale. Eta zupentzan, mojabi bakatuten ziren Maribelien. Danakaz, eta kudeatzen zan data, klaro, gu, gaztetan, handigeten. Hombre, Eureka zuten ginen, internakas da ligete. mojak egoten ziren, zaten kontrolaten aloro horre itzikan, eta gero, dori besan egin behar dut, gauien jarretzen gendun, ligoteu eurikaz, eta nibanai salta dutena mojatako hormie, Tomaia. eta bertara barrure, eta eurek neskan bati imini, eta neskak azbertan. Eta oten zan... Bandido. Eklero. Bandido, benetan. Egoten zan moja nagusi bet, eta ez da enteraten zan. Eta beitu. gogan egoten ziren, ze hor jokuek eta egoten ziren azikeran. Bai. Eta han eurek azberretan, eta eta esaten zan da, internak udien etorten zirenak, eta esaten ziren, leku askotako jente kanpo. Benetako bandidu esan zara, Benito. Terreno prohibido gainera, terreno prohibido. Sasoi horretan baligeten, Beratako, onan arpizegaz behitu zelako, Espero 2000 eta... Da sorkunde. Da sorkunde, entzuten zegoti. Sorkundek entzuten batzu. Eta horrelako egin dugu. Orduan Eta gero, Karmelizada. bebai dauz alakuek,
ba, bueno, esate baterako, aritzatxun bandera urdine lortu zen, 1982an. Ba, bueno, esan zen, El no va más. bai, ni akordaten nahi planti esan udalan, Angele Binaga zerbitzutan, dani zinegotzi modure, eta esan da zeitzik ez, urten zegoen indalakuen. Eta Madridera zun ginen, onzan kongreso bat, bandera urdinena, eta ara zun ginen, eta klaro, zupentza, llega bertarat, egoten ziren, ba, peninsuleko, bueno, estaduko, Kostartzak edo kalak. Ondartzetako danak. Kosta Eta guztiko. gu bertan geure kalatxugaz. Auri kala esan, ez ondartza, ez da? Kala. Geure kalatxugaz. Eta ondartzi. Bueno, ondartzi gau esan. Eta, joder, y vosotros, hombre, tenemos una calita Una calita perfecta. preciosa. Eta, etorzan gero, komisinue, bertore ikusten, eta enamorata gelditu ziren, lekuaz. Handi goitzik ikusi zagun ina leku eta, bai, klaro, bai, ukitzen genuen gauzasko kontrara. Ia kotxik alba dago ialakoa, accesibilidadi eta esaten genuen ez, bai asko bere ekologiko hau da, oinez bajatutie, eta, da bueno, hor, jun ginen eureri argumentu gentzien, da gero gonzan salaketa bat, bermiotarren batena, esaten, kanposantu daula goizen, eta hango lizibi hau ez eusten diriez. Bai, hori madrilera bai. Onzan, salaketie, eta guk, hori ikusten betor ziren, eta guk, demostratzagun, hori horrelak hori ez dala pasaten. Eta lortu gendun azkenien, hainbat traba binita gero, bandera urdine. Eta, bueno, hori izan zen gauze polibe, ze, claro, gauze importante bat esaten zen, uren garbittasune analize egiten diez ureik. Eta beti emoten gendun, Urgarbizena. Urgarbizen. Orduen, ba, bueno, lortu gendun, hori be, baritzatxuntxako zen, ba, bueno. Hombre, ba, punto bat, claro. Bai, horrela zuen zan, urenan, porque emote zan dan, claro, udaletxik emote zan dauen. La llega zan momento bat, haurek etozina. La ze pasatzen zan da, desagui dago albuen. Eta orduan izan zauen Pamplona. El agua que mandabaiz era... Ez, bai udalak ez dago itzen zen, jaurlaritzak itzen zen. Bai, ez haurek mundu euskuina banderi ikalandako teleite informi, Ez, eurek inoiz ez dago neurtu urek. Eurek ez dago neurtzen zen. Neurtzen zen dagoena da, osasun zailek jaurlaritzak. Talako kumundanak judien aritzatzun albola. Eta hor pasazan hori. Gero kendu zan, porque tali desagui orain ez dago, orain kendu da hori, orain erreki dautunela daunze San Martiniko urteten da bertan. Bai, Helene ez Miamin, ez... Miami? Miami, bai. Miami, bai. Plaizi dau, Miami, bai. Aritzatzun? Tonpoien ondu... Tonpoien azpizan. Bale. Miami. Ez hori garbi-garbi da, horrez dauku talako, jente pentsatzen daulako asko, talako, ez tonpoi handi zen, ez tonpoi txiki zen, ez Miami, ez dau talako, ez talako desagui dau, onbidien jena, aritzatzuko ikusitzen da, arketa bat elezan. Efectivamente, hori da, atxinen... Bai, guk ez gendun emon, alako txarrik uren, ze, emon bagendun, Etxoien emongo. Eta ez orten ziren, jaurlaritzakuk, eta neukitzen gendun lista guztizek, eta, klaro, ez gendun, da orduen, ja, ez hau indokin argumentorik, kau komisinu bedator, ikuskapen egiten, orduen, esaten zu, ni pentsaten dut, eta zukin bizurre bat, Azkenien lortu gendun, eta gero kendu duzkoen urte bigun gaizen. Bai, gero esan presentau da. Esan presenta. Haurekin zazaui, negatibu. Hori zeitzen da, urtien presenta bizara? Bai. Temporadan? Urtero da. Demoten txuie urtieko banderitako... Osa, ite hubilez, kotxilez. Urtie, mile bederatzeron da largo eta mabio ginen. Mile bederatzeron dandako zu. Eta agero ezin dozu ipini. Ez. Claro, ezin dozu ipini. Claro. Barrezen lortu behar dozu lakon. Eta, bueno, hor... Bai, bueno. Esan zan, gauzi gure zo, lortu gendunez... Zeuk gendun, urte bi bakarrik? Urte bi edo esan baziren. Bai, kendu izan. Gero, edo aldatu ziren... Igual zera. Bueno, aritzatzuk hori arazue... Betukin txago, Ez decir, itxosu oesteko, itxosu etortezen daniko, claro, desago guztize aritzatzu etorri. Aritzatzu beti gonek, San Martinitik ugitze zan duen,
Orduan lehen ongariz tertuli baino lehelau Bidi esate. Bidi esate, untxe dauna institutu eta terreno txikitzu betako dualetziek. Handik erditzik. Handik erditzik bajetit Bai. ezagaiz arrekatzu bete gote zandan. Eta kaseta bat etxile segote zandan, taman izin bet handize, beran etxin albu. Bueno, unatan atzaritzatsun etxakatza. Karo, itxosuek ekartezan dauen, porque hori arketi dauena ikusten duna bidien, hori arketi ongo da 100 metro aritzatzotik. Dorizatezan dan, talako desague guztize. Ja. Ordune, frontoin aurrin begonda desaui, egonda Portosarrin bebai, tabernan aurrien, bueno, orduan beste sanamiento bat egon zan. Eta horregaitzik egote zandan da, urte birin jun. Dana da lez gaur egunien ondoz abonda daku da polipolitxo dau. Da garbi. Nien nahi zuten askotan, bai... Nik erotak itxiago, aldatza da bu. Ai, aldatza, ez ukusten? Aldatza. Eta gero, beste neubizi izan dute zen nalakok, ez da? Egun baten, obus bet topasan, bertan. Bai, konta hori, Benito. Eta esan zen, kuriosua bitu zelako inkonstientzi, ez da? Topasaun batek, enbarkadero mandan, altza zauen, da gaur, revoluen. Zer lau, da. Ez da txokorre du beste obus bat, hartun, eta aragora, kanpatik gora zuen, eta danok atzetik. Jagora dene ime, danok atzetik. Behin zeun handi bota. Handik atzetik, handik bota. Ezagun derrementa ez ezer, bai, klaro, zelako inkonstientzize, hainbat lagun, beranatzien morroik eskutan darula, handi bota zauen. Handi badagizuan, volkanen handi bota zauen. Hori bezan zen beste egun kurioso bat. Gero, bebai, hor errekik urteten eban. Errekik, lehen gara komentaten, zelan errekik urteten da bertan, eta itxosotik behitute, ezker mandean. Hor, ingenieritza obrak egin dugu txikitzen, presak egiten, presak egin aur guztizen, horun tapatzen, da gero, ikasi, zelan desaguik, imineatzeti desaguik, ez botateko, bueno, ingenierutzek, imetanan ibili gara, bueno. Eta gero, euki genuen kuadrilen bebaiguk istripu handi bet. Gure lagune Fran Luzarraga, gaur egunin hilze dau, esaten zen oso abile, bai ugerri egiten, eta bai saltaten. Eta saltuek dauz marka eta lekuek, degoten ziren, gu, idea askori, gu betku, eta horrek saltaten zandabi goitzik. Eta imitzen zandabi kuadrilikuek, olako, imien flotadora, eta handi sartu. Franez hartatzauen goitzik, eta sartun jatzozen eskuek, bai kokotan gelditzu zan dintzagun karrakaso bat, bueno, eta egon zan, bain badenpora, ametik hasi eta buruta guztizia unaino, hau kapeli egiritze, dana, arpile bakarri guztien zan, izeltzata, horren denporan. Un esan zan, bueno, total alakuen. Hori beda, pasadizu bet. Eta gero dau, beste pasadizu polibet, muellie, eta gero, klaro, enbarkadero amaitzen zan, eta atxak, bai, klaro, juteko atxanago zire, penaz orduen, inori baimenik eskatu barik, zementue egin bertan, akoratzen ali ozerin, beraue, ale zatutxan da, beronen, esan dute, franene osaba, inzauen, monta, ez da? Eta mamerto bebai, mamerto anakabe bebai. Eta benga gaztiek, hau inbiduta, zementu egin, gero ara, bitxartera potaten. Osea, inori parmenik eskatu barik, ez udala, ez besti izan dugu izena, ez kostas, ez ere. Gaurrelek ezin zuen hor. Bai, bueno, hori behin gendun. Bai, gero guni behintzen da, Bai. Betu, aurrera utzu nahi da... Gazte behin die, mari behin da atxik urteten daue... Harin erdizenero, Maiugaz. Mandarrizegaz, deletriguaz. Gazteiz dition dino, eta bertatzen die, egun indo txaritzatzun. Egunien. Eta bajetu nahien da zerero, eta hau, eskatu nipe. Udalari eskatu. Permisu, baimena. Taladro elektrikua. Baizera.
Beste un taladro elektrikoa zegoen die. Da, hautsi da bi atxie, erdi. Hor, diaguraten nahi, Esuneti, bisek, Kostasek, izetza emon. Zukan egiten zentutu bat. Eta udalak, itzen zan da apurtxo, claro, txartu konta pasateko. Bai. Itzen zan, Txartoten izan da. arreze bota, arreze ikasbete, de gero arrezerik ganetik, zementu bota. Hala, toma. Eta bueno, eta holan jentik alizaten zan dugu, zebestela ez da egoten zanera. Bai. Bueno, horrepe egin duz. Diaguraten nahi, txikitzen da bertan, zementu itzen da, Bueno. Tranquilo, hori esan dela está proscrito. Eta está proscrito, ya pasa disfrutieta. Edo proscrito. Eta gero dutxetan, ni akoraten edo dutxetan, esaten zan da kuriosua. Ze dutxek esaten ziren zarratuek. Egoten ziren dutxik eta gero aldatzeko. Dutxek beleko bat esango zandan? Bizte dauz egoten zan botikine, egoten zan kantine eta dutxiek. Eta claro, dutxi itzen zen du, ordaindu, itzen zen du kuadrioko batek hartu, eta gero dano sartu. Daria koraten dutxek gauzela, da bueno, dara bertan, Eta dinotzat, egon, lagun ez da, Txitxo, Meaurio, eta han egon ginean barruen, eta dinotzat itxo, urbero mintzabila. Albokuen euritzitzen izterrara. Urbero mintzabila. Ez que dutxe txuen beti Urten itzen txu. Hori komentaten dugu beti dakuni atziniko kuadriligaz baskari. Urbero mintzozko, Urbero da... Laguna txizeitzen. Ai, que bueno. Bueno, horrek, Pasaizuek. hainbat gauze bizi izan duguz, esan da leko zorra, leko zorra erralezek. Gero zer pasan da, generazio guztiz eri pasaten askunea. Gero, imietatoz, kuadrilletinio, mundekarra zungo gara, edo bakizora, edo pedernalezera, edo... Eta zu gara hori itxuri galtzen, eta da behar bada igual orain itxuriko gara ez da bere. Bai. Bai, barriz edatoz. Bai importantia, zetan opezin gara zuen, zeizkarak abiten. Ez. Orduen, ondo dau, generazio batzu ja, aldakutie, beste batzu sartziko, eta gaur egunin jente askok erabiltzen da, baritzatzu, oso ondo zagunda dau. Politxo dau. Leko politxe da. Betiko enamorauek dauz hortik datozenak busturitxik eta datozenak bertara. Arraskizek ataten da. Guri ganera, bakizuie, sarize, kostako kimingo dauen kamiseta eta boltsa eta toaie hori, ideie euretariko batzuke amak eta aitzek dizenak emozan dozkuien. Esan dozkuien, gu gara aritzatxu lovers. Esan zauen. Eta esan duten nik, inbiku kamiseta bat horretarako, okin zauen beranek zitue, eta horren inbitzu sosketa modure julena zeukira bazte mazun, zek beherungo zu. Bueno, listo, ondo. Aritzatxuk eriotxa bau, kintzau. Ondo. Mile beratzen da berrota magostien, Australiana bat esan zan, menetxio goi urtekue, erloju ondin imin bariko kuntzeuen pujanak eta, erloju pujanak eta imin zeuen, betiko jefiek esan dinak aritzatzu, eta salta zauen da burugaz garbitxun zen. Gaur egunien dau nitxu emintze kanposantu, askoiko mandan dako zui emintze. Australiana batek? Bai, Australiania neskien. Neskie, Ana, ez da izer lakarran. Egote zandan bertan, da gero honekin zaubien kendu, hori plaki egote zandan bertan. Bertan aritzatxu noten izan dan, bai, erloju nonduen. Esaten zanda, Dakar, esto es un sitio peligroso, bai, txakitzeko, bai. Anedoti da, realidadea hori akordateko egondila. Urte batzutan orain ez da itxe horren beste badauen, bai, kantiniri beste gaibete moten izan txoie. Gaztiek eta jaizek eta itzen izan daue, Fiesta ibizenka. Fiesta ibizenka, eta hoten da, disfrazakaz da, orain ez da itxe badauen, bai, urte batzutan, da hori be motibeteko da, azkaniko kotxain baten, egon ziren, jaize, bai, osan, jaize apurtxu bet. Desfazata. Harrekaz, bai, kutsilladak eta hon ziren. Bai? Claro. Bai. Bitu, nire nahi entera. Hori erosalgotan urte. Bai da egize. Lamera me bai. Dakozunin kompromesu bete olako leko baten itxeko, zeuzer, bekero beti garbiketak eta segurtasun aldetik,
bebai okin bidela kompromesu bete. Bai, hombre, claro. Hortutzarraz izan. Bai, Xavier hartun zauen, da ere kemontzon beste giro bat. Bueno, hor dau jokue astebik izau imingu, hor daue Julen daue pole position, emeretxi berbaga edoleko gaz, da Benito bebota opiste batzuk, esan du bebai dutxina, hor dako zuie, bederatzi lau, iru bederatzi bi, bos, 6, azpi, parte hartu, eta bako zuien beste historio kuriosorik aritzatxune ligeten norrez da egon. Kalimotxuk eta eraten, bota gure bazuien, daulan danon arte, ingu aritzatxu bihurtu mito. Daia lortzen bada, da esan dugun modu, ez da generazio barrizepe, izen barrizepe, asmatzen dau, Eta ni pentsatzen dalakin bidizela onartu, kuadrille batzuk era badera ditzu, beste batzuk, da askotan leko bardine, bai izen bigaz, da, eta ni padakote izen batzuk, ez dakitzezena, non dizen. Ahí está. Izena dakizuz bai ez daitz. Eta agertzen diez, agertzen diez toponimia kontutan, agertzen da Asierren horbe. Asier Romero. Batzuk ez daitz... Non dauzen. Gorde, Benito, gorde, azte bibarru zatoz eta da... Alto secreto. Bai. Alto secreto. Bueno, oso ondo. Eskerrik asko betikulez, ondo pasadu, ezta? Bai. Montxagu danari, gora eta bera, hau askanien bakizuie, montaini Rusia, hau landa. Itxukik dinon kanti bezala, ez da bai da sortzen, arreglateko badan gauzie, ongi etorri. Da azkaneko kanta bat dimingoz, horre esan da Marta que sartuti trenara batzutan edala la jungla. Zuek bakizu zer dan jungle musikie, modernus arie, jungle ez etuten zuie. Ez. Gaur itxuki erratiko jungle bategaz amaitxuko. Parkatu. Esan Martari informazio moteko. Bota. Bialdun jozita. Busturitzik Bermeora 8 milioi euro gaztako dago Euskotrenek azidi obrak, ez da proiektu, da azidi obrak eta obratan dauz. Nik ikusi dut zapatun juleniko gauzek eta beti bitzen dalez toteri betez 8 milioi euroko hori da, kanbizen bideu la raíles de no sé qué, no sé cuántos. Gero hor dago bat, beti gunzi udaletxik aza errobuelti, Europa guztien ez trenik errobueltean amaitxuten dena, ez da zinue. Da hor besteitxe zelan geratuko da. Presupuestu da 8 milioi euroko. Da subize, bebai konpontuko da ez da? Igual hau dana esango da. Subize du bai. Dana esango da. Konpondu edo beste bat ingo da. Konpondu. Zake bai bide. Subize du eta gero honek atzineko trabizakorrek aldatuko di zementozko horreko, hor danan. Zugarrieran indabeia hori. Bai ba. Horrein da, Zugarrierati Bermiora. Hor tramon egingo da bie. Nik ez daitzena da hori revueltakue, zelan soluzionako da bien, eta hor zarraituko dugu, klaro. Nire ez daipada bakarra, ez da zinua maitxuten dena. Errevueltan, geu bakarrik. Eta beti, heltzen zara nire kontu, zorzulugaz, eta hor egon zan, berba egin zan, niakuraten udalan nagoela, atzeratu. Claro. Eta ez da zinue dan lizu daulekun para. Korralezen, hori esan zan plantamientue, Euskotrenen suposatzen dut hori eukiko dagoela karteran. Orain, intxabien inbertsinue, horrengo ez da zinuen, ez da utxartoz, hori bardin gelditxoko lekidela, zobertotik urtetik urtetik, bai ondon gongo lekidea, atzeratutie zarreri. Horregon die proiektu bi. Bai horreti proiektu, horregon die ideak egon di bi. Bat, ondin nunez, atzineko eusko jorraitzan etxin dauna han amaitxu, da han estazinuen, eta beste izan da estazinuen luzetu. Hauntxe daule luzetu, hartzan aurre hartin, beti zuterraneo. Eta, hor daun larogei metro da, losatzu dauena, hor ez da zinu luzetu, orduan ez da maitxuten errebueltan. Bai horik, no se tal da... Eta hola, metru ebaku holan. Hori, hor dauen arazu da, erreki dagoela. Claro, hartzara zuteko erreki dago erretzik. Ez da esango beto atxeratu hau. Atxeratute da. Atxeratu beto, ni atxeratu. Eta aurreku ezin, azten bazara kota horretan,
Erreki zoten. Erreki da Benito Gorgonien, metru pasaten da errekin Ez, espitxe. bai, ez da la hori. Erreten ez tegin, traken ez tegin, ez da hori parkine erreki deulako. Eta erreki pasaten da kutsara bete ur. Bai, erreki edako zu, eske poloki ingo ligidozu erreki, horkotan. Horkotan, orduen, logikuena da hori da. Horre gauzak esaten duniko errekak eta Frantzini txik Inglaterrara itxosun azpitzik. Bai, ez da la. Teknikamente errezena da. Atzeratu. Eta autobuseko geltokiz be bai minean. Bertan, dana, bizek. batun dana. Bizek. Kostezu, guitzi, txarto, base txarto. Ez que, benetan, gero, dako zuie, kapazia ikane, dako, gauzetxuet, Hilario, zelan esan zu informazio bota doztie? Hau txek? Bai, txek. Gero esateko, gente, amendaku, Hilario, Colombo bihurtute. Benito, Jessica Fletcher bai gizonan, beran investigazio gukaz. Julene, bueno, beti dako oso imaginatibida. Eta Martak, dingo, Obetuna Marta. Ondo inbidela. Obetuna amentaldi Marta da. Amendaku dana. Betu Marta. Beste gauzetxu bet, betu daku. Ez da zinue, ez da una Europa guztien errobueltan amaitzuten dana. Bi, ez da Euskal Herri zen, nik Euskal Herri izaten duen horretzie, Euskal Herri zen, Bilbo autobuse martxa trazitzen dagoena. Benetan. Bermeon bakarritan. Bai. Benetan. Gutxi barritzen dago. Ez que gize da. Paradara llegateko marcha atrás. Nik hori izan dutiko baten, zona batzuri... Oso sexuala da, bai hori martxa atrás. Haulan geratu daztien. Zelan? ¿Cómo marcha atrás? Marcha atrás. Para salir para adelante hay que marcha atrás. Bai. Inbasa hoien, elantxo bendagoles. Elantxo bendagoles, Vuelta da. Dabetu, zema diez elantxo ben. Zema diez. Neko izango txut anedota bat. Bai, realidadie. Da horrega zapaitzuko mesedez, txizedez lan hau, Horren eskiek, eroskin itxesan dau bilar da, onzuleta da, bueno. Eskerrak emoten doz beti. Neu librutik iten, Benito. Joder, Hilario. WhatsAppetik digo, joder, Hilario. Handik pasatzen zandan autobuse, alako baten neukaz ma, autobuse, bomba, joten. Urteten dut, han ikuntzio sarreri, orduen, modernizetan dau, urten, eta kotxe bat eritxo, autobuse. Abante, beran lekora. Otako papela eroboter, bez? Juen da nik apunte. Matrikuli. Txukin baute telefono, ez du betxate, bueno, apunte. Urte zauen. Eta dinotxaten, esketo deniko... Aberizeta, bitu, fulano eta fulano esan da. Hau, dau matrikulie. Eskerrik asko eta beste handik, maustero de txusten. Bakizu esan dozku, que no se ha dado cuenta. Y es verdad, porque tenía un golpe en el lado izquierdo. No va a tener, con el ruido que ha hecho. Baizpatxo una trampa, Pamplona. Claro. Marcha atrás, geupakarritako. Así que, betu onak espaga izen gu. Espeziala kara, horretan be. Espeziala kara. Cuando Yemiri Villarrian, marcha atrás. Marcha atrás. Bueno. Ai, guitzi! Guitzi bariku da. Sentiten dut. Bajo da, aurra. Sentiten dut, bai, eske askanien... Urte nintxu, te lan posto... Bermiotar gara da, notako. Pero soie, honek etxun kasu, baina izango. Onerako eta txarrerako. Bueno, eskerrik asko lauzori, gaur kintuaren Marte, Julene, eskerrik asko. Benito eta Hilario. Eskerrik asko. Txangela gazakabaku. Venga, txangel, emon txangeleri. Urrengora arte da nori. Joder, Hilario, mintzabio WhatsAppetik. Joder, Hilario. Ondo segi... Bai, urrengora arte. Bardin. Bai.